hau enia da. Beste bat ikusi. Lo egin toki baten, baso txiki bat zan, karratu bat zaz. Baina, zuaitzak zarzarrak zean eta aspaldian mantendu zuen baso hori. Eta ibiltzen, ja dana, un pianilla bukatu nun, baina goian eguzkiak bendik adatortzea, prozesu. Gantxeko zikutzen goian. Karrika. Bio, eta gehiago, urrunko goizean amitzen utzu handi baten, kristona bizitza zion hor, bertxuntxua, ambiltxoia, hemen gai da baina ez espezio bat, ez pintxana goike bat. Eta hau zan, bizitzan ikusieten zuaitzik handiena, baina ikiarri handia. Zan, beste pikondo egitako bat. Azte ana, ikuste zue, hola, ikuste zue, hola, azteak da hor, zer hori. Hau, zintzen zuaitza erori beste baten gainean. Eta nintzen dana hasi da inguru bat, bizitzan pikondo. Eta hor zegoen, ontzasuri bat, iluna zana beltza, baina hor moatzesuna. Gaur ez egin zezan noski, baina hain ikusi. Gertatu nintzen hor moatzesuna. Eta hor da, zapetu zile, ikusten? Irudiak. Nola egitzen dut ezten gainean, eta dugu, dana politika bera, altxoriak hasi jateu, kakaitu gainen, angorren eroitza, eta handik behera dana, hasitea dugu. Zoritzak. Eta geho ja behin, indarra nahiko hartu duen, tente hoteko bere kabuz, ea barrukoa ja usteltzen dira. Parasito da begia. Eta geho hau kurioso da bai, asko ikusi nuna, ikusi zuen kartela hau. Drive on left in Australia. Ezkerretik handidatu Australia, mesedez. Geho, entatu nintzen, txinatarraz gaputezia da, diru asko dakela, asko. Eta nahi zuen egite zuen, eta eskubitik handidatzen zuen. Eta hor duen, toki turistikotan kartela oso arrunta da. Zeu ze basiko bat eula baina. Batzuk ez dakit oso garbi. Eta hau zan karter bat, ikusi bete zana. Eta hola zauden datu batzuk karterraz. Karterran ondorioz sortutakoa, karterak nadio sortutakoa. Eta hau zan, ez dekit zer da, nik uste bostu badala, hango sari goia masutia horretako bat. Australiakoa, muturra ikuste zailo barateatzen, baina nik uste behatzu egin da, mutur horrekin aldizatu produkera. Gero, txau txiki batera ikusi no? Egun ez ibiltze zan marsupiak gutxinetako bat. Uste, bi marsupiak zen dela, holako txikik zer ibiltze zianak, egun ez ibiltze zianak, hau eta beste bat. Eta, nontxe ikusi, eta hori marsupiak, publiko lide. Beste onatza bat. Eta hori ja Cairns da. Da, goian tropikoan, hemen goian gertzean toki bat. Zermentzu, maleko jaundu duti bat, dana jardinak indazea, zautzekoak inungo zer ikusik zerrena. Eta hau, marea behiak iztezan, eta dana lokatzen iztezan. Eta hor, zeon, piston txoritezan, gero. Dana piston ondo montatu, eta voleibol da zea danak. Dana atxorna zarrantzako zerantzako biztrik, ere iretzik egiteko zeranak. Eta horako panel mordu egia esan, nahi garritu zean, hau zautzen inbeko ditzake, egin. Dana egaztiak dana azalduz. Maleko jagurrezkoa, eta zea, lebadizua, txakurra lotutare bai, ezateko. Gero ezalpen guztia, migrazioana, Pazifikoan. Gehiago, don't disturb, enbasoik ezin, ez molestatu, pake mutzi danak, oso garrantzitsua. Berrize, please keep off the mud flats, ezartzeko, dana oso garbi utzita. Eta gero metze beben, txorik ezak. Hemengo kuriska, berdinak. Hau ere beste kuriska bat, mufan beltzak. Itxasnika leusistikoa, albinua ezautuko zezuek, baina beste zera da. Eta berdia, Darioz del Terek batzuk ezautuko zezuek. Hola, muko hola denok, hola denok. Ez da ikusten, baina hau da makasi natoren atanina. Eta berdia, hau da, ezaute zuerantzako hau da correlimos akuminado, eta hau da kuelirroto. Oso arrunta dira. Eta hain nun, itxasutzi bat hartu, nahi nuen hau egin, baina zalantzetan nion. Eta holako baten, pasian neola, txorizak bat ikusi ditun kataleko teleskopiokin da zea, eta ere duen izan, Kanadako zea. Zarra, kubila horrekin, nola zea. Eta esan nirena, zer moz, eta txori hau bilatzen ari eta erakutzen nien teleskopian. Nik ikusi eta erakutzen nien teleskopian. Eta oso eskatuta zeuden, eta zen nien, beira, guzea da, duaz bain, ruin ailanean. Guarte honta, barrera ekolalekako guarte bateak. Eta behituko, egia toki bat onda. Bai, jungo nahiz basoek irantan. Eta jun ginen, guarte honta, zarandoen tankerako gutxixio, baina mendiga gara egitarana xapala. Eta begia, no dilek, inosak zera beraz. Asko bizitu zazatuko baina. Eta hau da txarran sombrillo, sombrillo da noiz bat.
eta hor, kabilantzako materiala hartzen. Eta hor, kabila zeuden, sustatzen zinen uartea, eta danak zuaitzak zeuden, ez oso altuak. Eta hor, kabila gortza ezken nindan zuaitzetak. Eta gero zauden lurren, txoria hori bai izan, han, guardatzen bakarrik garen ikusten batezun. Gero bai iparraldian, Papua Nova Ginean ere bai ikusten zala, baina batezun ez hor bakarrik garen ikusten zala. Eta gero marea jiste zan eta arrezife guztia ikusten zan, fondoan Australia ikustena, kontinentia. Eta hau beste txarran bat kangoa. Hau beste txirrintxu bat, egia. Eta hatu genuen itxason txiki bat, txalupa bat, aspinan kristala zekan. Eta egin nun, tur bat, koral guztia ikustena. Eta hola zara, koralak ikusten ikusten. Eta gero ja beste toki bat ikusten, beste pasadela bat zeon zean, Mangelaretatik antzute zana, hau txantxan hori bat, Mangelara eta Makarrekan dauna. Beste txori haulen ikusi duguna, baina beste espezie bat, marroia dauna. Eta muti bat ezautu nuen itxasontzian, eta esan zian, espezie bat izan ikusti akasun, unikasi esplikatu zian, zuaitz hau, hor okerra iteun hortan, da zea, eta, kunditzan, eta topatu dira. Eta gero, pasea hau da arrai bat, Saltarín del Fango izena. Eta azka begikula altuko da, azka. Eta uretik ateratzeko gai da. Arnaz hartzeko uretik kanpo. Izango zen arraia eta anfibio bitarteko zera, ez laue bat izango nintzeko. Eta hau da garzilla angua. Eta ni hor, krokodilo handi bezala, txapelakin. Argazki jatea, familiantzako, dana paisaian argazkizian, da nire burua ez zen ikusten, eta hor argazki bat atean kamarakin. Eta ikusteko behitzat bizirik gano da. Eta argazki getzia da matematik mobila bagio eta aio. Eta gero mugitzen toki honetan, beste toki bat, pasako ditut, hau egia jakana da, baina ikuste zuen milian kakin. Txitak zazkan dago. Hau tximenetan, egia esan kosten zitzen tximeneta errazia gatatzea, banak aldein dut. Baina olori batzuk zazken, hamri garrila. Eta hor honei, garrilean argazia, zerra beste modi. Eta hau da, indioilar oitako bat, hankan naranjaz eskan, oitako baten kabila, kristona montatzeko. Bide bastarrian martzeko eta ostro botatzeko eta bidea dana betetzeko ostroz, eta kristona montatzeko eta noski ikusi mertzai jakian. Han, ez da ikutu behar. Ez da ondo nean da dana narrastu, igual ez dira zerraitak. Eta, sorpresa! Aurrenekoa. Ona ez dena hori ikusi nolazeta. Baina, galanta, kriston tamaina zegoen honek. Benoko zikoina, horillak, hori gehiago, hau da komatiente, zuzunentzako. Hemen, neko arrunta da baina, han oso harralko zan, eta txurizak izan kuntzu baten. Zagi da. Hau da kuku bat, txiki-txikia. Txiki-txikia. Txolarra baten tamainako. Hau da, barano bat. Garraunde komodo ez dugu asko, hau da lekusu txiki bat. Garraunde komodo da muskerrik handiena, mundu bat. Ikusi nula ateo indonezian bai. Eta, hau da baranoa, lehiz monitor. Monitor edo barano, horako zer ditzea. Izen asko da. Eta, anion toki baten, antxea zatu zen. Pistilla, baranda. Eta jatu nintzen ja, puntu gorenena jatuko nintzen. Toki batik. Eko horretik nintzen. Mantizat, xelebre ikusten duna. Txiki-txikia. Bitxopa lotek, egia esan zelan. Igual bitxopa da. Hemen da... nango behiak. Grazia reitezian. Ez da, zelarren luzekin, zer bateo. Star Warseko jar-jar, eta kandorra, hemen konforra handia zaken, zezenak eta... Romelari da. Hau zan, abetorile bat, han bakarrik gara ikusten zan. Eta ikusi hon ez dakit nola egoten. Hor txipa egoten. Eta han zelaiak eta... Zelai gehiago, hilak. Hau, komite de bienvenida. Adatu nintzen, bidetik anikoan, hemen ezila zaken, elektrifikauta. Akute nintzen bidetik antxetot zen dane, belarriako. Belarri luze egiten. Martin Arrantzale bat, beste bat, basotua, honek eskuandila garro ditu, ez arraiak. Eta hau da, iparraldien, elbidai guztian, iparraldien aldatu nintzen tokiak. Izango bat 16 grados sur, izango zen. Australian aldatu nintzen iparraldien. Eta antxe zion, mokosa bat.
Eta gero horrengo gunean egin duen, itxasontzian ibilati bat. Errekan behera eta gora. Baina irudiak hango makinako jalia. Hango lorioz sopoliteak. Hame bai, giak eman zigun loretxo bat. Hori dana iartu zen. Eta, perfecta. Hau dira kabik, ja? Txori batzen kabik, hola txintxibik amatzekin batzuk. Lehenoko txori berdin hau lau. Gertu zana, baina ikusi hola begia hori egitu zuen da. Ez da izbutiko bat pare. Kopodriloa, beti lagun, ondo. Eta, bidea jarraitu non. Beste txori bat, txoriteak. Hauek danak, illa danak erazten dut azaberak. Ikusten hankak zubiko hankak nolakar. Bueno, medikan ezkerra esan. Illa danak hankak ezkerrak. Erazten dut. Hama makar. Utzua hori hartzeon. Indibat jaten izan 1000 metro eta zion. Pista bat gura jakute zana. Antzule dago txuri batzutan bakarrik ganik uste eukiko bizin bakarrik. Zan, ez auto minitun bi hasta Australia, honi bezala bidea bat nahi ziana. Eta 10.000 kilometro baina zazkela, hasta gero. Eta txori hori ikusi non. Hau zan, el santo grial zan, minguru hartan. Hau da, leheno zan depena, pero onda dantza intezionuna hola kabila da, baina hau kurreko horreko. Eta justo momentua ikusi non, kortejo momentua, lore bat hartu zuen, da enia hola dantza egiten nahi zitzaion. Loria erakutzi zen. Eta erakutzi nian, gero aliatu nintzen kotxea eta gia bat zeon, beste irukin hola. Eta bi hori goitako bi, jaldenago ikusitan ezkan. Eta, hombre, ez dut berri izan mehen da, eta jonda. Eta bai ikusi txori hau da. Meo kampo izan zian giak, bai, eta lore bat hartu du, eta hola zidata. Hori ikusian ez du. Eta geho, gazteoekin, bi gazteoekin, gabez, ez hau zuen, hango fauna ez hau zuen, liburu, handik, petete liburu baina handi doz azken. Zer, hango animali janaketa, junginean pasiatzen, hileuntzean, eta ahi ezen piztitu batzat egiten. Eta, hango xakela behar ikusten ditu, zuaitzatakoak, ahi identifikatu zituen, green frog, ez egin zertzean, gana berde hau. Eta hamen, paisai desio ezberdinak, hau sabana, hau geho, ez egin zemate honta. Honea, bota bintzan berri zen, kraterrean. Hori eta dina arrazi nintzen. Botoria. Gehiago, hemen kurriloak. Bueno, hemen kurriloak hotzak etortzea. Han berrogeita bi gorradutan zela daude, txiki. Han daude bi espezie, bat oso arrunta dana Australia guztien, da bestea han bakarrikan ikusten, ere mugotan iparraldian ikusten. Eta jatu nintzen, da toki baten, Queensland osoko altura gehien zeon herrian ikulo. Eta zan, trenbide museukeko bezala, baina campingo bezala zan. Eta lan naztuta zaken. Hortzeon trenak eta hortzezien goreta. Eta geho, handikan segi, eta ja utzi nun, tropikoa zana, eta ja sabana aldea zartzen hasi egiten. Eta horreniko toki jakatu nintzana, bergeloa zan hor zan oasis bat, eta kartela hau zion, kontu zibili, esplosibo daude hemen, eta ez daki ze, eta balako gauzak esaten ziren. Donald Handel ez heldu, gauza arraroak eta bazpare, gatezen. Eta bueno, antxeko nintzen, no? Eta gero hau edia, termita pilak. Guztien. Eta hau, kutsu bat, hola, dena, sekarra bat gertilean, kutsu ikiarri handi bat, eta antxeko betan, animali guztik eta imaginazioa da bintzera da, antxeko betan. Eta main, bideo batzuk, enoko zea hori banditu hori hau da. You got it? Esate, Australiako. Gero... Hau izangoa? Kasuario, nire kotxeak horrek. Jata derrepente gatu nizan. Hori ikusita. Hori ikusian. Hori gamen. Aquello... Hau kutsua zera. Hau izangoa. Ikusten? Hori dut zuen noa? Ikusten? Hori ikusten. Zek izan nahi duen baina ez zuen ikusten. Eta... Hori dut... Zena... Esta acá, monitoring familia, voy con la guía. Hau beste batan, jo hirugarren aldiz ikusi nun kasualia bai. Hau eme bat, hau zen mundila, txintxilika da, gala ze hori, txintxilika joi. Hore bai. Jo leharra, tak, eluz
esker. Eta gero, hau ja, outback, deitzea, zabana deitzea, outback. Eta aldatu nintzen toki batea, dana volkanikoa zen, karraterrakin, da zea. Egia esan toki honena bero horrekin ikuteko, baina, aldatu nintzen, kuriosia dienekan. Gero zauden bizta gidetok eta hola, eta labazko tuneletatik ematen zuen, da bat. Baina, nun bai, entatu nintzen itxitazio badana, beroak ikan noski. Epoka da lluvia zetorren, eta dara itxizuen. Nun bai, Australiantzako bero gehiagia eta ez horretek. Eta, ibila dira zegoen krateran, iskini año, bertze año, eta ibila dira zegoen eta guzti año zen. Eta guzan baladi gatan zen. Guztien bakazan egun azken, beraretan. Bakazan. Nik egon ez da bat kendo dira zen. Kasora jatu nintzen, eta hau tafu nintzen aurren baldilean, hogei kendo dira. Baina, Australian ez da bat. Antzaparrako azken. Hola, eskugula gorra bezala, azken. Hola, buruka da baina neola gatzea. Eta zerraken, no? Krosi, jau, zerraken. Eta ikusten zen inguruan, da dana lau-laua, fonduan krater batzu, eta besteik ez zen. Eta dana basua. Dana basua, beste loro kurioso bat. Eta hortik dana aurreia, hain lehorra zanez, nazkan mapan apuntatuta putzu guztiak ezkan apuntatuta. Bideo ongatzen zen putzu guztiak. Eta orduan, hain lehorra zanez, animal guztik putzu egitaputea. Orduan, festa bat zan hori. Itu zinean bakoitzean, txantzatzen zian dana, eta batzuk gatu itezian, eta hori ikusten zen. Berriz basoilua, bertutikan, eta termita mendiz egin dauta. Hau karraka bada, batzuk ezautuko zuen, baina hangoa. Dolar berak izen hau, abe de dolar. Hau beratza, hango beratz bat, eta txita, kabila. Zer? Txikitek gehiago, atento. Eta gero loi egin duen toki baten, eta kumunen onduan kampuan hau izan. Eta esan, garrazia, eta bidea bat garrazien nion, eta lepua pututzen ziren. Eta ja, hau zan goizeko bostetan nola, beste putzu baten. Eta honea esprezkiko nintzen, espezialazuko bakarrikan ikusiko nuen jola. Dana hori, zan bidea ikustia, nekan ja neurtuta, zetokitan behartu, espezie bat edo beste ez galtzeko. Bestela ez dakit zenbat urte eta beratu nintzen horrea, osekula ikusiko nion espeziak. Hemen dana ikusten zuen termita mendik diala, danen. Hau egia, enara familiko gestia baina antzeko dira. Hau termita mendian gainen. Hau elitx hori bada, hangoa. Hau pintxanak. Han espezie, hori bakarrikan ikusen ditun. Beste pintxana bat. Hau erlatx hori bazan, katia dut ikusen dut, baina bizirik zen. Hartu ginen, bizirik zen baina lixakua antxela hona. Enboran jarrita. Antxe, apungo zen, emango zun bat ematek. Eta gero, ni bideen egon, eta bazpare, toki horiek oso remoto dira, ez da hori inor kilometrotan. Errike, euta berrotamar kilometro loa herri bat da, bestela bat dan asfaltua eta zuaitzak, ikustu zuen bezala, gehiaz. Eta orduan jendea zautzen honen, galdetu nahi. Normalen zauden oso tipikoa zian jubilauak, kriston karabanakin, remolkian o karabana bea bai. Eta galdetu nien, aizu garen da hemen izan altzeateta. Eta bai, lasai, karretera hona da, azkantzuta. Bai, hona azkantzuta. Bueno, nahiz ezatuko. Bai, beti bat akazu pasatzen da. Orduan, aldatu nintzen karretera, gaindatzen nintzala olako baten, mundukian zau zandatzen zala. Istutzen zan hola, kotxia justu kabitzen zala. Eta, aldatu, kambioi bat etortzen zaizu lau remolkekin, road train ditzio dira, tren de carretera, antxik ikusi berko zenun, bea ez da ateako, karreteratik. Atea karreteratik, lampun, pasa, eta berriz ez hartu. Gaur zan. Ezkerrak, karretera hona zan. Agio aiatu nintzen, ikusten zoze. Hori ikusten zoe. Hamenean nintzen, eta hau da, danak bultzatzen hau dana. Eta hau zan, Golfo de Carpentaria. Hau danak bultzan nuen, eta honea aiatu nintzen. Hau da, toki hori, kosta hori. Bai, kriston zeak. Humidaldia, nazkarraria zan. Bero, eskarrak aizia zion, baina hogeita meretzi gradu, ez dakit zenbat humedade, ez dakit ezek, baina horroroso. Guardian agatu nintzen, toalla jarri buru, txapela, Gauzun nintzen, beduino bezala, zatikan pasian, ontan zatikan pasian, ondartza, lokatza, nazketa zure bat. Eta hola zauden harri danak, oso formazio xerebrez duen, harri janaketa. Eta harria behitu, bertutikan, hola zauden. Eta narkontxa txiki
txirla txiki peatuta bazen alamean, eta hau handik atxaman. Eta hori bai. Hartzeu, in clockwise, in cross country, hartzeu. Hitz joku txarra da, baina hori. Kontu zibitzeko krokodilo bai, negile. Eta kurrilu bat batzan. Atxe zian. Gio etxetatetan eba iatez zian. Kurrilu, autoria. Edikanoa, noski. Guala bilak eba batzan, etxetaten eba kalitatik gaitan txekute zian. Como Pedro por su casa. Kangerko violinista, elegantia. Beste bat, han eba ikusi nuna bakarrekan, toki hortan bakarrekan. Beste bat igual, más de lo mismo, más de lo mismo, más de lo mismo. Eta ondarretan marka bai. Zerrenak dira? Kanguruana. Eskuk, hanka, eta bustana. Apoiatzeko. Bustanakin gutza, tik, hola gutezean, eta hongetan. Salto egite zitzen. Basolua, eta bingo bat. Hango txakur basatia. Hain ni eskorrak dianak. Antxi, eta justu mantzen arrotzea dut. Hango zoi zuelatza, alkotan, hango espezi bat. Hango lertxuntxo bat, oso polita. Eta, nola ez? Juna barra. Afrika, total. Polita. Guztia sartzen. Zegon taberna, zegon sunset taberna. Juna ez, ordubitan, eguerdik ordubitan guztia gogoia. Ura, zera, lehen esan dut bezala hola, bere beria bezala trabatuta. Aldeatzen nahi taberna, inglés esan diot. Iepa, zen mauz, kapritxo bat hartuko bat ezan hori. Kapritxo bat. Eso ze, oza hartuko bat. Unitzan barra eta zan nion, epa, zen mauz inglés ez da. Soze bat dakazu hotza, zan nion. Eta, bai, zen nahi zuta, beitrina behitu nuen eta zan nion, bueno, ez dakit, nik izatea ezer ez hautzen hori. Coca-Cola bakarrikan, polixe jarraia dut. Eta nik kanpoko lanitza ez dakit zer da nahora. Nungo zea bat? De España, from Spain, zan nion. Coño, pues yo soy argentino. Podemos hablar en castellano. Anche, dice Cataluña. Pero ¿qué haces aquí, Santiago? Si no hay nada aquí, Santiago. ¿Y tú qué haces aquí, Santiago? Villa bete eta piko ontzala bat. Eta zean, etzula, inor ikusi erdalduna. Inorez, Villa bete eta piko. Eta zeiten un hor da, kantu mitzameo. Eta, behitu, nitxo hori bila naho da, hauxe, santoki honek, santoki bezala zanak. Oso polita eta naho da, etorri berritzen honek berri bat. Eta antxe honitzen, beste egun bat gehiago bat honitzen, mutila berratikan. Egon zara hilabete, 5 hilabete hola, ikutan zeuden, tokitan galduta zeuden, tokitan lanen, ahorraztu, eta gero Katarrea fonda mundiala ikusteko. Hori, hori gona gaztatu Katarrea fonda, hori tira bat zitzu agatea, hori okerreko bat batzen. Eta gero guetatu nintzen, hau zen, Classic Petrol Station in Australia. Gasolinera tipiko Australia. Fun, esan makina fun, ino bertzen noski, eta kamionero bat 200 litro ezak izan bat jarri zitu. Ez kamionero bat, ez kotxe hundi bat zen da. Eta 200 litro jarri zituen esan dira, haizu badak izan nola ikoan da, bai hau hola sartu eta zea eta bestia eta... Sartu zen, bintzat, martxak untzak kotxea behar eta bastante ondo. Eta hau zen ambulantzi bat antziona, han inguruetan, hola zian ambulantzi. Pues Land Cruiser bat edo holako bat, ambulantz jarri, eta fuera. Hori ja, osorito pintatu kanpo, eta fuera. Hola xe. Eta gero zen, hango gauza arraro ikuz dezian, arraia txintxipika. Gero zen. Eta hau zen, ni munduan sekula eizatu dan krokodilo ondinean replika baten munduan. Emakume batek eizatu zuen, 50 mailua nolako zuzen. Hau da replika, antxe eizatu zulako. Que no falte argazkia amantzako. Que no falte. Eta, bidea jarraiz eso. Zuzen, sin curvas. Zuzen, venga. Tarteka kamio batzuk etortze zian, dute zian hola, erdira pixka eta arrimatuta zuri akojonatzeko, handi horiek, atzetik anola, etortze eskitzen 120 atzetik anola, bultzatzea, pasaite zizuen, kamioiak, 60 metroko kamioiak, eta karreteran klasikoa zan hola, bide dutze baten, area, ikierri izan zian, area, gaita, eta bide nezarre.
Eta pena, olako txori pila bat zeuden, hemen oso ezagunak dira, hemen saldu iteia kaiolatan da hola. Beti, euskal trotik eta olakotan gantxe bat dira. Olakoak pila daude, zoritxarrez bide bastarrian ure daten, orkatia zelako ura. Eta pasatzen zenean, zei ikurritu, eta justu zuri gurutzatzea, eta ez bestaldea jotia. Eta prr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 
Eta gauza, beste putzu bat, bidea egin gaiz esana, fitxatutan egana. Eta gauza, aurreniko izan. Usten, hiru behatz. Emua hankamaka. Eta zen, ez da posible. Eta pixka eta horra xioan txekusen duen bide bastarrian bien nola. Baina hartzen nian bertan. Tititititian txekuntzian, bastatu zian, eta basatzen dut ziren. Eta hau zan ja, urrungo giri jatatu nintzen, 4 kilometro eta leo, ez egon gabe, hau jatatu nintzen. Laku bat, bortxan gorri bat, kuku bat, nire hori ere bai, basamortuko kuku bat, beste kuku bat, balabi bat, arrano txiki jangoa, eta beste laku bat. Hamen loritu bat, maite den, no me quiere, no me quiere. Eta hemen beste bele bat. Bost bele espezia hori danak iguala dira. Aboza dake, batzuk ito be. Beste batzuk. Ume bat, emate gune harrez, eta beste batzuk. Mola ito be. Bueno, iko txele horrek. Eta detu nintzen lakua, eta tximbo erabili, bernu. Urgezakin noski. Eskoratu sekula tximbo erabiltzen urgaziakin. Eta mutiko zate. Eta hor, kokodriluak, eta zartu behar nintzen nun baiten ura ziola. Kokodriloa jola egin, eta gure zartu. Eta hor txesean, zelatan. Baina, bueno, urgezako eta gaziko. Eta zatu behar gazikoak diala zeak agresibok eta bestiak. Bueno, deia begetziak bintzat ezer gain, txintxo samarrak zean. Eta behar dira hingak, eta ezateanak, eta han aborigenak bentzezioen elabe serpiente horatu ez, lepo batik ikusten, oker-okera. Eta gure eta sartzea, eta lepo bakarrik ikusten zaila. Ondatu bakutea, eta lepo bakarrik ikusten. Eta hemen, buskan baguali, undao, hortxe, beste txikitxo. Zuan dila eleante. Uso polilla, basan musuko usua, andorate onde bereterak gara. Eta abek dia danak, estijaliak, gazti estijaliak. Hau egia, hemen horilla daka, hemen ez dakize. Beste honek daka hemen horilla eta hemen beltza. Beste honek beltza eta horilla ondua marra, eta kopeta horilla. Honek burua grisa eta beste da petxo guztia horilla. Eta hemen jo nintzen, meditotor batea, han bakarrikan ikustia dekan beste gazti bat erbila nintzen, batxe nintzen. Galdu nintzanan, holako paisakia zegoen dana, hor harrik eta harria gondzen da. Eta hemen dago, ikusi, gertu go? Han, hola bila. Bo? Hantxe, hola bila. Tek? Hau da beste barano bat, handa, batzuk identifikatu iztiut, beste batzuk ez, azkale botatzen nahi ziren ningo, beste lan fiskat. Baina, bueno, hau da, barano beste bat. Luze bat. Begia, puli. Eta beste enara batzuk, bueno, enara klase batzuk, baina txita egitzu den, batera manten. Eta horre, bukatu gabe. Infinito. Hau zen txori hori, bila niona, gazi borroso balortu no, baina ondo. Ikuspea hori da, hau da garrako bezala, tankerako bat. Belatza, zuan dilekin. Zorte gutxi okerrak. Tan, kami hori ikusten. Karretera bat azaltzezan, bueno, gero banean junitzen karretera hoja, zurlok eta zertzan hori. Dana, katxe kami hori pasazan. Egoerak eta egunera da, hori jo. Zurlo ikin, eta zarata. Eta pitxen abek edan txe bakarrik edo musik. Eta kanbula gorrilla, nuko kanbula horrillena. Hola, ito hori. Tente batzea. Hau da. Tek, tente. Eta usan, putzu bat, kantzeona. Ibilintza ez dut 4 kilometro junda bestela betorri hola. Basamortuan, ale horre beroa eta guardian. Hau, putzu onta etorri eta hau beste txori bat. Hau bai, hau ikusi, formazioa da, ura nahi eta ura sortzetakoa.
Eta hau ikusteko, pintura sorpresas. Ikustezu hemen gizona, lantakin, eta hemen kandela bat, hau zera da, estilla eta nola enjambria zera. Hori, ez da. Haure bai beste panala zera errena, haure bai beste bat, hau da oso txiki bat zona. Txiki. Hau zan, antzio landare bat dola, duxe hola, pintxatzezuna, alduko zan, lana beti, zera, orkatiletan eltzezizun, orkatilean, eta nint bat itezun, da txori hori horko zan, Spinifex izan azun landare hori, hau zan, Spinifex bird. Eta aldatu nintzen nolako baten, han fonduan, hiri bat ikusi nuen, gailur bat joan nintzen, hiri bat ikusi nuen, nola morgor itxurakoa, kia, lana grisa, Mount Isa zen. Mount Isa zaten nire. Jo Australia jatu nintzanen Mount Isa, ekzu dino, Australia batik. Kala jatu nintzen area eta ezaten, Mona Isa zate zen. Eta hoi zan, baina literalki zartari bat. Mendi simulauta, aize puitu bat beharrez, antorria bai noskian, aizia bat hau pixkat. Eta Jesu Kriston behirua barron, tropikoa noski, ezetasun puitu batekin. Eta hortzeon, atzian mehatei bat. Eta mendia hundi bat, grisa, ustezan. Ana atzian mendik eta pilatu da, bezalde hau zuen. Eta horra da, hilda da, horrez, bizitzai bat. Hau, kanguru honek euro izenatu. Txapona bezetan. Eta txebitzako parkina. Esaten nahi izan da, mehatei horiek, enteratzen izan, behirunan nahi zela. Oso zungarria ez da. Eta putzu hortariatu nintzen, eta beniko kasti batzuk ikusen egin, eta xere horrek, hau da poliola bastarda, poliola txika dut da, eta kizulantzako. Bai, batxe. Eta galetu nintzen lako handi batea antzen, urtegi bat. Horra zuen igual bosteun barroi, iskimate, jareta. Hau mirua da, arrotuta. Joa, beste pintxana. Hasi da festa. 40 gradu, behitzat tirutan. Eta amaiketan. Eta polita. Lehor dana. Hau da, kakato linfa. Hoi kaiola pasantzea. Teo gandorra hola, zean masailetan puntu norantaz, Hango akia. Han termitazeak. Hau da, zirritxak barrako txori bat. Beste bat, hola bai erreta, han zutiak eta osoa, arruntalia. Horre ikusi nun, ez dakit, ze izan ba. Zera, bizarri izan ba, eta bitxet, zera. Gure da? Gure anteo batek. Eta beste kartel bat, area, eta gizema kilometro eta ez da haikusten nintzen. Aliatu, para hola, zuaitzik ez. Hau zan, Bilabon izena zuen. Bueno, Bilabona zan, hango izen natiboa da, aurritzen. Eta esan nahi du, erreka batek bere bidia galtzunen, lehendik hangeatzean hori, hoi da Bilabona. Hemen galatxo ditze, ebron eta asko daude. Lehengo bidia, errekatzen makina, hoi da, Bilabona ditze. Marka ospetsua Australiana da, horretik arintzen hau. Bai kurrileo, eratxuna, beste zea hau, lokatzak zinkabile irona, eta Queensland bukatu da. Hain nintzen, Northern Territory. Markazkila, inbera da. Beste txori eguzeon, nahi lagun, hori bakarrik antzeon, beste zerretzeon, bizitzaik bezala. Eta hau ikusi non, behin da berriz, eta ez da egitik guen digan ez dut lortzen zer da. Egia zan, egun galdetuan, jendaz gutxizeon galdetzen. Eta, zan, termita egitatzen zion kamiseta bat. Ez dakit, zadira. Baina, pentsatzeko baten mabada, hola, pentsatzeko ez dakit. Eta, egun oitan nintzun egi asko nintzun. Eta, mapan, dana gorri ikusten Australia, bertan horre ikusten. Claro, zuaitzak eta zuaitzen artian, belark artian da, ondar gorri ikustea, durren. Eta hori izate ditetikak gorri ikustea.
baina bertan hori ikusteko, berde berdia. Eta gero zion, toki hau, zeuden casas de carretera ditzen, road house izan zion. Eta 200 kilometro rola zen, holako da. Eta zan, herri bat, dama, erekin bat ere. Eta bentzazien kakatua, ez du da, kaiola, hola. Eta, bueno, hemen, segiten. Ravioli egiten. Jepa. Eta hor, itxe hortan bazeken camping bat, barruan jatetxe gomuko bat, dutxatzeko hori ordaintze bat zenun ez dakizen bat, 5 euro ordaintze bat zenituen dutxa zenekan, balako gauzak egitea zezkan, bertan. Eta, ototu nintzen pare bat egunea, berri nintzala. Nine honen hor, karretera bestalden aparkatu nun loiteko, bertan. Eta, urruko goizan esnatu nintzen, nakia teilatutik ganantea zen. Eta, zukalden zauzeko, ez dakit, zauze Australiaren bat konzistinatzen nahi toia, kokodriloa zukatatzen nahi toia. Ia, eta jendea teilatu anillo da, segiko dira. Segitu nun, da hortik 500 kilometro eta hola tipo batekin ambulantzia bitako bat gidatzen bitako batekin iraut topatu nintzen, esan gina. Bai, hemen egon nintzen da. Koño, lehenko nerra egintzen da. Ai, ba, esaten numan kia zertzen zara. Barra egintzen da. Ba, induzaren itxita, ba. Hore, jendeak gara 1 kilometro, 500 kilometro ditu den tirón. Ez da, eta beste zer. Eta hor, depositoa betetzen nun 500 kilometro, no? Eta hau zan, hango gauza tipiko bat, kotxea etxedo, garbi. Ez zikin jau bideko guzti. Eta hau zan rooftop tent, alegia teilatu gaineko denda, bizitzaioan. Eta ni horre honitzen demo guztien, horre ni horretzak nerten. Egia esan, egon guztien hor lotan, ez dakit. Baina, eta hola zuden, behitu kotxe bat, nangatza bada hola, gero, nahi esan. Eta, denda hortxe barrun, ite zuen lo, eta iru horlako, abizi zen hau barrun da. Hoi oso arrunta zen hori. Jo, tapatze zuen dana, eta hola, ez esan lako puzka bat, hor gaine. Eta, primera zen, eskalera eta lana, eta, bueno, txankletak ezarrena, nuzita, eta... Eta hau zen, toki hori, garbi eta ordenatu mantentzeko, txizan, nire. Eta dana berde, dana kutsututa bezala zegoen, berez toki oso lehorra antokila. Dana kutsututa, bizitza zureta. Hori gehiago. Itzuak. Hena bezentzak dana hau zan. Eta hau zan, bidea egin nun rekta luziena. Hau zan, errezan tokia. Eta mentzian, 75 kilometro dana zuzen. Kurba dabe. Orduan, nahi, holako zauden, hola, 70 kilometro ez, baina bezatzutan 30, bestetan 50, bestetan 40. Eta orduan zinean, zikoa zen, eskerretik gidatzen, eskerretan gidatzela musi. Eta holako batek, lo hartukoet. Eta orduan beste karilla pasatzen ginen, eta kilometro egitea zen eskan, nini hor gutzetu da, beste karilla. Eta holako batek, izan, bueno, neurtu ingo ez. Eta 12 kilometro terrein ditun baten nini hor gutzetu da, eskubitik gidatzen. Eta ikuste, zuere, hemen da, hemen, muga dago, eta hau hona ino, Tenan Creek, aurreneko herriak. Eta gero, mendigan bera, hor, Alice Springs ino, beste 500 kilometro, ezer. Eta hau da, hau nira, bilen teratzen bazan, hau arra, hau enia eta hau arra. Herriak, hau zan, hau kruzia esan, da hau zan, Australiak, hau indikatu dutzen zeuna, Gorita bandera, dago, Stuart Highway. Eta, 3.000 kilometro azkar. Gora kazen da, aurreneko iriraino, 1.500 kilometro da. O, 1.000. Eta gero bera, aldera iraino, 2.000 kilometro. Guztu bat, han, txiliporta, hor, zelan. Hau zan, estazion de telegrafo, zelan. Eta, bere garaian, karretera horrek jarraituzun, estazion de telegrafo batek, behitizun, bidea hori jarraitu. Mila sortzion da irurogei garren markadan, aurreneko aldiz, pasazian, gizon txurik izan zen. Handikan. Eta telegrafo zeken handikan mantentu dezu. Hau zen, harri pila bat, oso politia zen. Hau sakrantua zen harri pila ematen. Hau galekarra da, lehenoko kakantua. Perikitok, baina izan nango dira. Eta hau, ikuste zuen, hau zan, ziro hau bazan, ikuste, hau korrupa zile behitzizian. Eta hau zan, txarra baina txarra, karretera hau da, bazta, hori dezizian. O askarra dute zinean, hori levitatu ez behite zuen, ez dela, jaizen ekan, hori dute zinean, pastek eta dana, ez dezizian.
zubi bat, bertzari magarriena. Zubizka, eta bat, zubi honetan honen azpin, hau izan, ena barkabi, lepo. Eta errekabek, hau da, kriston erreka da. Baina gura igual urtean behin gomitatek, Hola di errekak. Dintzak hemen okurrizu zaiz, zubila idean. Enarak, jo bideo batek, azaltzen gana. Gura gorri. Hemen txuloka duen, abitu zartzen. Karramarroa. Lehorra. Ura dagoen bilegunetan ego, antxe bat dira. Karramarro, biziko eta edo egin. Eta una cargo. Los mármoles del demonio, algo ez izena zuen. Ingleses. Gana harriko eskorrak bat abestian gainean, borobilak. Zer bat, ondartzari ditu zeretako. Atea bertzan argazkila. Hau egiteko lanak, azkene bakarrik gane, noski. Eta tripode txiki banekan. Eta ontarri baten jarri kamera, gakeo enitzan aliatzen. Temporiza hori 10 segundu. Eta hemen hori jatzeko lanak. Eta hor du nien, mobilai konektau, eskerrak aplikazioak gana, mobiletik aktibatu, salto egin honean gora hilo, eta azkenean, kartel honak gaizkio. Baina, lanak izan dira. Hemen bai, nina barra polikoia. Hemen zona azalpean guztiai, imaginak ingo apixak, ideia idezuek. Eta hau zen toki oso arrarua, hola, abolio zatean, zan capital de los aliens de Australia, la verdad. Eta zion, Elvis bat, Martzianito bat, eure kulbaz edo bat. Eta esaten zuen oso toki arraroa zan, nolako kotxe izaluen. Baina pila bat, hola, bitu, eten gabe. Bastak guztetan tere kotxeak, baina txorik ikustea nintzen dut bat ematea. Hemen du gehiago, hau da osorreko txori txikiena. Bideo grabatu nuen, nire atakatzen nola grabatzen nahi dut. Ikusten, kaptura behia. Nire atakatzen nola, azarra gehiago. Eta ikuste zuen, kartelak hona dauden, 18 kilometro, bertu. 250, bueno, eta 1000 Ez da bota, beste zer, biden. Eta geho, hau zan, eta ikuste honekin ja bukatu imatela. Gaurkoz, gehiagin izan du gabe. Hau zan, honena ikuste. Claro, zuzinoa zen, karretera baten, asfaltu bezik etzion. Eta noiziak nein, aldea batzuko, asentamentu batzu zuen, aboriginanak alde batzutan, karreteratik 20 kilometro eta hola. Eta holako baten, geldiune bat ezera zion, eta holako antena paraboliko bat, poste bat, mobila lagatzeko, eta hola, aldatzen zaizun, internet gutxi hori, zeharetzeko, mezuak jasotzeko, eta kaso, zuk bialtzeko. Eta hori hau izan, bastante, hau izan. Baina, aliatzen ziren batzutan, eta ez nintzen. Eta orduan, aier. Eta bueno, eskerrak ama janixatetan zeon, eta bazekin, gertatu lehikela hau, koberturik ez da. Eskerrak kobertura honen azekan, hartu, no? Baina, bueno. Eta honekin moment gaurkoz, ez da iluzatu nahi egi, eta nik uste bakut erdineko dala, luzek iziteko. Eta gaurkoz hori, nahi baizue ostiraren bueltatu, jarraitukoet, con historias de miedo, amen. Historias de miedo y tal. Gero enteatu nintzen, gauzala Australiako toki okerrena. Enteatu nintzen gero, da bertan ginen lo. Eta aborigenak ilutzia hor nezkan bueltaka. Baina, bueno, momentuz hori, ez dakit. Igual, bideo bato, grazia egiteko bideo bateko. Jarriko, Bueno, ikusteko pixkat idea bat egiteko konzentrarik hori esartu nintzanen. Pero gehiago, bakardade gehiago, eta dana gehiago. Ez esan. Lauragoa, ezarrek. Eta hauri bai, hasi egoera kontatzen. Eta trasteke bai, kontatu. Makileno, erri guztiela makileno. Pasa. Gero, a ver. Haure bai, usua. Ari txintxarra bota eta, urratzea. Gero...
Hauze, enarak ziren hori. Hauzean txoria, eta ez ziren. Itxizite dien antzeta zezan. Erotuta. Eta... hori behar beste txori bat, erotuta. Itu, xau isik ina zezan. Itxizite dien antzeta zezan. Eta... hoxe, hau itxek ziren, aztek izatzen. Bueno, eta hoxe, nahi bezue pasa gauzoik ikertutik ikusteko, baina hori nik uste gaurko zoi da. Espero berriz ikustia zuei, eta horrena etorreko ja aldetzuena, gaur ezin zuen etorri. Eta hoxe, bestik ez dakar esan behar. Eskerrik asko, jakit ezazuen aztereten manikuala berrize, Ameriketetik pasako naiz aurrena. Eta California, Hawaii eta Australia komo naiz. Eta hori, albaet, igualik daikeu beste zoze, baina handikan. Ni horrena garen nagoela. Eta presentzialki ez, baina, bintzat bideo atezeo, hauetik garen, guaikik jongazatik garen hori guarikiak, ez? Eta nahi bezu ez hori, horatuko dut zuzera. Eta ikusiko dugu, bigarren atal.